Arratsaldeon, hitzaldi hau beren seme alabei euskara eman nahi dieten gurasoendako apailatu dut. Izan ere, gurasoek, hala euskaraz dakitenek, nola euskaraz ez dakitenek, zeregin handia dute haurrak hiztun bilakatzeko bide horretan euskara ikaste prozesuan eta gero garatuko dituzten hizkuntza portaeretan ere. Beraz, garrantzi osoa izanen du gurasoak aktiboak izateak. Horixe izanen da gaurko saioaren ideia nagusia. Baina lehenik argi dezagun nola jabetzen den haurra hizkuntzaz, nola ikasten du hizkuntza. Haurrak bere inguruan mintzatzen den hizkuntza edo hizkuntzak ikasiko ditu. Haur batek euskara ikasiko du, etxe euskaldun batean, euskaraz mintzatzen den etxe batean hazi baldin bada. Eta kanpoan, kalean, bizitza sozialean bertze hizkuntza bat baldin bada nagusi, hura ere ikasiko du. Haurrak dituen harreman sozialei esker. Beraz, haurrak haren bizi esperientziak ahalbidetzen dion adina hizkuntza ikasiko du. Eta beti ere hizkuntza ikaste horrek du oinarri komunikazioa, elkarrekintza eta erabiltzeko aukerak. Beraz, haurra hizkuntza batean eroso mintzatzera, hizkuntza batean ongi mintzatzera iristeko behar duena da hizkuntza horrekin harreman handia. Hizkuntza horretan egiteko aukerak haunitz izatea. Beraz, euskaraz eroso arituko da haurra, euskaraz ongi arituko da haurra, baldin eta euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera asko eta askotarikoak baldin baditu. Asko, esan nahi dut, intentsitatean. Ez noizbehinka, ez aukera bakanetan, baizik eta hizkuntzaren inputa eta hizkuntza horretan euskaraz egiteko aukera maizkoa, ohikoa, egunerokoa baldin badu. Eta aukera askotarikoak esan nahi dut, bizi arlo ahalik eta gehienetan, ez arlo bakar batean, ez bakarrik eskolan, ez bakarrik etxean. Hori da, haurra hizkuntza batean eroso eta ongi mintzatzera iristeko modua. Halere, hola izanik ere, hizkuntzaren transmisioaren inguruan, hizkuntza familian ikastearen inguruan, ideia desegoki edo mito batzuk zabaldu dira gure artean. Eta ideia desegoki horiek ez digute uzten, ikusten, zein den benetan haurrak hizkuntzaz jabetzeko eta hizkuntza batean eroso aritzera iristeko egiten duen bidea, eta ez digute uzten mito edo ideia desegoki horiek gurasoen rola zein izan daiteken bide horretan. Orduan banan ikusiko ditugu mito edo ideia desegoki horiek errealitatera ekartzeko. Lehendabiziko ideia desegokia edo mitoa da erraten duena ama edo lehen hizkuntza berez ikasten da eta ez dugu zertan prozesua zaindu edo elikatu. Neurri batean hala da genetikoki prestaturik sortzen gara hizkuntzaz jabetzeko, baina ez da egia inolaz ere prozesu hori ezin dela zaindu, osatu, aberastu eta elikatu. Eta hori da familiak haurraren inguru hurbil horrek gurasoek egin dezaketena. Nola hizkuntza emateko prozesuan oso proaktiboak izanta, hau da, hizkuntza erabiltzeaz gain haurra hasten delarik mintzatzen, mintzarazi haurrari, eskatu errateko, izendatzeko, deskribatzeko, kontatzeko, guk ere gure hizkuntza erabileran eta portaeretan eredugarriak izatea dugu. Haurrak kontuan hartu behar dugu hizkuntza ikasten duela eta hizkuntza ikastearekin batera hizkuntza erabiltzeko portaera batzuk ere bereganatzen dituela eta hasten da normaltzat ikusten.
eta hizkuntza izatea familian, gurasoendako irizpidea, kriterio, bertze erabaki batzuk hartzeko. Zein kate paratzen dugun telebistan, zein aditzen dugun autoan bidaian goazelarik, ze eskolaz kanpoko aktibitate hautatuko dudan, hizkuntza delakoz hainbat erabakitan tartean dagoen elementu bat. Eta orduan nolabait gurasok ere geure agendan izatea da modu bat haurrak euskararekin duen harremana zaintzeko. Eta azken batean familia euskaldunek egin dezaketen kontu bada euskara goxo ematea. Hizkuntza transmisio hori etxeko harreman maitasunezkoei, emozionalei loturik egotea. Eta bilatzea beti haurrak izan dezala euskararen bidez bizipen gozagarriak. Hau erranta, iruditzen zait, gero eta ahulagoak izaten direla, familien barnean, etxeetan, izaten ditugun espazio komunikatiboak. Hau nire ikuspen subjektiboa da erabat, baina nik uste dut garai batean, mailaren inguruan, egongelan, sofa, besaulkietan jarrita, haunitzez ere solasaldi gehiago eta luzeagoak egiten zirela orai baino. Orai gauza gara, bortz lagun etxekoak izateko egongelan edo mailaren inguruan eta isilik egoteko nor bere pantailara begira. Hau da, azkenean etxean nola etxetik kanpo komunikazio egoera oro da aukera hizkuntza ikasteko. Eta horrela ikasi dugu hizkuntza guztiok. Gure inguruan egiten ziren solasaldi hoietatik ikasita. Honek narama bigarren ideiara, eta bigarren ideia desegoki edo mitoa da erraten duena. Aurrek hizkuntza haiei zuzenean egiten zaizkien komunikazioetatik bakarrik ikasten dute. Eta bai, aurrari zuzenean esaten zaionetik ikasten du aurrak, baina etxeko elkar bizitza linguistikoan aditzen duena hori dena da euskara hizkuntza ikasteko nolabait inputa. Hau da, aurrari zuzenean mintzatzen gatzaizkiolarik hizkuntzaren elementua kontuan hartzia bezain garrantzitsua da, aurrari zuzenean ez, baina aurra hor dagoela sortzen dugun esperientzia komunikatiboa. Hau da, etxeko hizkuntza etxekoen artean erabiltzen dena da, eta kategoria hori normalean bikotekideen artean erabiltzen den hizkuntzak definitzen du. Luzera etxeko elkarrekintza linguistikoan nagusitzen den hizkuntza da gurasoen artean egiten dena. Orduan, elementu hori ere interesgarria da kontuan hartzea. Kontxo, aurrak ez du bakarrik hizkuntza ikasten ari zuzenean egiten zaizkion komunikazioetatik. Eta lehenago aipatu duguna, ez bakarrik ikasten duela inguruan egiten den hizkuntza erabileratik, kodea ez ezik, inguru horretatik ikasiko du hizkuntza erabiltzeko ohiturak ere, portaerak. Hau da, horretan ere, inguru sozialak, familiak, ematen dio aurrari etengabeko eredua. Zein hizkuntzatan hartzen dugu telefonoa, zein hizkuntzatan agurtzen dugu denda batean sartzean, zein hizkuntzatan egiten dugu erosi behar ditugun gauzen zerrenda. Hau da, hori dena da, azkenean aurrak hizkuntza bera eta hizkuntza erabiltzeko moduak ikasteko erabiltzen dituen erreferentziak. Eta hirugarren ideia desegokia edo mitoa, errealitatera ekarri behar duguna, izanen litzateke lehen hizkuntza edo ama hizkuntza bakarra dela. Eta hizkuntza hori aurraren bizitzan beti izanen dela nagusia. Aurrak berez erabiltzera joko duena.
Haur batek arazorik gabe bi ama hizkuntza edo bi lehen hizkuntza izan ditzake. Baldin eta bi hizkuntza erabiltzen diren inguru batean hazi baldin bada. Eta hori gertatzen da maiz gure inguruan bikotarikoetan, hau da, bikote bitarikoak dira hizkuntza ezberdina erabiltzen duten bikoteak. Gure kasuan oso arrunta izaten da, guraso bat euskalduna izatea eta bertze gurasoak ez jakitea euskara. Kasu horietan, esperientziak errealitatea erakutsi digu gainera horrela, haur horiek arazorik gabe izan ditzaketela bi lehen hizkuntza, bi ama hizkuntza. Baina gure inguruan hartu behar dugune kontuan da gurasoen artean erabiltzen den hizkuntza gaztelania baldin bada, batek euskaraz ez dakielakoz, eta gainera gaztelania da familia hori bizi den inguruan nagusi den hizkuntza, oro har haurrak izanen du aukera unitzez ere gehiago etxean eta kanpoan gaztelaniaz aditzeko, euskaraz aditzeko baino. Eta euskaldun den guraso horrek oso aktibo izan beharko du nolabait ezberdintasun hori parekatzeko. Eta haur horrek etxeko bi hizkuntza modu bertsuan edo orekatuan jaso ahal izateko. Zein dira halako familietan guraso euskaldunak harekin harremana euskaraz bermatu nahi baldin badu kontuan hartu behar dituenak? Konsistentzia eta koherentzia. Hau da, euskalduna den guraso horrek nahi baldin badu haurrak harekin duen harremana euskararekin lotzea, nahi baldin badu beak haurrari euskaraz egin eta haurrak euskaraz erantzun diezaion, hau da, haurrak uler dezala guraso horrekin duen harremana euskaraz dela, zaindu beharko du, erran bezala, lehenbiziko kontue konsistentzia. Konsistentzia da intensitate kontu bat. Hau da, bilatu beharko ditu momentuak, une luzeak aski haurrarekin bakarrik egoteko, bertze gurasorekin egonta erdaraz eginen du. Orduan, zaindu beharko du harreman hori eta oso aktibo edo proaktiboa izan hizkuntza aldetik haurrarekin. Hau da, hitz egin, kontarazi, jostatu euskaraz, ikusi irakurri gauzak euskaraz. Hau da, landu beharko du bere harremanean hizkuntzak hartu behar du protagonismo berezia. Eta gero bertze alde batetik, konsistentziaz gain, koherentzia. Koherentzia edo kongruentzia. Hau da, guraso horrek beti beharko du egin haurrarekin euskaraz. Nahasten baldin baditu hizkuntzak, nekez haurrak identifikatuko du modu garbia guraso hori eta guraso horrekin duen harremana euskararekin. Egiten baldin badio batzutan euskaraz, gero ez dakin hor tartean dagoelakoz gaztelaniaz, asteburu honetan joan gara kuadrillarekin, asteburu pasaz dakin ora eta batzuek ez dakite errun gaztelaniaz eginen dut, eta hori ez bada zaintzen, hau da, haurrarekin zuzenean egiten duzun komunikazio hori beti euskaraz. Naiz eta gero bertzei erran, zer erran duzun, edo pixka bat euskaraz ez dakien solaskideren bat baldin badago partaide egin komunikazio horretan. Baina hori zaintzen baldin bada, haur batek arazorik gabe bi hizkuntza ikasten alditu etxean. Naiz eta hizkuntza hori ez izan, hizkuntza horietako bat ez izan inguruan hitz egiten den hizkuntza nagusia. Edo nola ere, bi hizkuntza, bi ama hizkuntza edo bi lehen hizkuntza izateak ez du erran nahi biak berdin erabiltzeko joera izanen duela haurrak. Arestian aipatutako kontuak aintzat hartzekoak dira. Hau da, zein den etxean nagusiten hizkuntza eta hori baldin bada inguruan gehien bat erabiltzen dena, hau da, etxetik atera eta plazara joan, parkera joan eta zea hitzen denez, gaztelania baldin bada, oro har, aixeago edo joera handiago izanen du, normala den bezala, gaztelaniaz egiteko.
Horregatik, beti pentsatu behar da, azkenean, haurrak bi hizkuntzekin harreman bertsua baldin badu, bi hizkuntzetan izanen duela antzeko gaitasuna eta bi hizkuntzak erabiltzeko joera bertsua izanen du. Beti ere haurrak hizkuntzari eutsiko dio erabiltzeko aukerak baldin baditu. Erabiltzeko aukerak eta aukera gozagarriak, ez edozein aukera. Aukera gozagarriak ematen baldin badizkiogu haurrari, ari gara sendotzen, indartzen, kasu honetan, euskara. Naiz eta bizi inguru erdaldundu batean. Beraz, ikusi dugun bezala, euskararen transmisioaren gaineko mito edo ideia desegoki hoiek ez digute uzten zein den prozesua eta gure eginkizuna, gurasoen eginkizuna zein den ikusten. Eta hori desegin behar da. Eta erranen genuke euskararen transmisioa ez dela berez eta automatikoki gertatzen. Aurrek euskaraz ongi ikasteko eta euskaraz mintzatzen eroso sentitzeko, euskaraz, esan dugun bezala, aditzeko eta aritzeko aukera ohikoak eta askotarikoak behar dituzte. Etxean eta etxetik kanpo, eskolan eta aisialdian. Eta haurren ingurua edo ekosistema komunikatiboa euskalduna izan dadin, gurasoek zeregin garrantzitsua dute. Haurrak euskaldun haztea familiak ohartuki hartzen duen erabakia da. Modu kontzientean hartzen duen erabakia da. Eta gurasoak prozesu horretan aktiboak izan daitezke. Haurrek erabakiarekin, haurrek euskararekin duten harremana zaintzeko, aberasteko eta eredugarriak eta proaktiboak izateko. Beraz, hizkuntzaz jabetzearen inguruko alderdi horiek argiturik, ikus dezagun zergatik den garrantzitsua euskararen arloan gurasoak aktiboak izatea, eta zein den horretan familiaren egitekoa. Az gaitezen geure buruari galdetzen euskararen arloan zein den gurasok dugun helburua. Euskararen arloan eta oro har heziketarekin, ez? Eta zehazki geure buruari galdeginen diogu, zer da azkenean hizkuntza bat jakitea? Zer da euskaraz jakitea? Lehendabiziko gauza erran behar dena euskaraz jakitea ez dela eskolako kontu bat, ez dela kontu akademiko hutsa. Azkenean hizkuntzak ikusi behar ditugu baliabidetzat, errekurtsotzat. Bizitzarako errekurtso edo baliabidea da hizkuntza. Eta pentsatzen baldin badugu ze ziurtasun eta ze sendotasun iturri handia den hitz egiten ari zaren hizkuntzan eroso sentitzea, hitz egin behar izatea erran nahi duzun guztia, erran nahi duzun xehetasun guztiekin errateko aukera ematen dizun hizkuntza batean. Sentitzen duzularik hizkuntza horrek betetzen duela zure behar komunikatibo oro. Sentitzen zarelarik benetan lasai eta ziur, eta sentitzen zarelari zure larruazal linguistikoan. Hori, erran bezala, ziurtasun iturri ikaragarri handia da. Eta gutxitan ohartzen gara horretaz. Ohartzen gara gehiago hori falta zaigularik. Hitz egin behar dugularik eroso mintzatzen ez garen hizkuntza batean. Ongi mintzatzen ez garen hizkuntza batean. Esan nahi duguna, esan nahi dugun bezala, esateko ahalmena edo esateko gaitasun osoa ez dugun hizkuntza batean. Hori ziurgabetasun iturri handia da. Beraz, modu horretatik ikusita hizkuntza eta hizkuntza ikastea, gure aurrei bizitzarako baliabide bat emateaz ari gara. Ziurrago sentitzen lagunduko dien baliabide bat. Bizi garen gizarte honetan euskaraz ere hitz egiteko
gaitasun osoa izatea baliabide oso garrantzitsua delakoz, ez? Orduan, pentsamolde horrek nolabait hizkuntza ikastea paratzen du haurraren heziketa prozesu osoaren lehenbiziko postuetan, ez? Ez da eskolako zeregin bat, baizik eta haurrari bizitzan lagunduko dion, heziketan hartu behar duen baliabide sendoa. Orduan, zergatik da garrantzitsua euskararen arloan gurasoak aktiboak izatea? Gure seme-alabei euskaraz, hau da, bizitzan baliagarria izanen zaien baliabide batez jabetzen lagundu aldiegulakoz. Eta hori zein gurasok eluke baztertuko, ez? Orduan, kontuan hartu behar dugu, bizi garen testu inguruan gaztelaniarako inertzia, indar soziala eta mediatikoa oso handia dela. Eta hori libre uzten baldin badugu, beti ere haurrari erdaraz heldu diren 11 input kultural, aukera eta nagusituko zaizkio. Orduan, guraso aktiboa izateak esan nahi du egonen garela erne euskarari ere bere tokia bermatzen. Bertze hizkuntzetan heldu diren input eta aukerak ere jasoz, baina euskarari berea bermatzen. Bertzenaz, arriskua dago inertzia komunikatibo hegemonikoak euskara espaziorik gabe uzteko. Orduan, bizi garen inguru erdaldunduetan haurrak euskaldunazteak gurasoen autokontzientea eskatzen du eta guraso aktiboak izatea. Eta ja, pixke bat akitzeko nola izan guraso aktibo euskararen arloan. Lehendabizikoa, familia euskaldunei loturik euskararen transmisioaren bidez. Etxean euskara ematen, euskara izan daien etxeko hizkuntza edo etxeko hizkuntzetako bat. Orduan, zenbat eta ahulagoa izan euskarak kalean, inguruan duen presentzia, plazetan, parketan, erosketa egitean, kaleetan, orduan eta garrantzitsuagoa izanen da etxearen espazioa zaintzea, bermatzea. Euskarari horretan nagusitasuna ematea. Bigarren modua, guraso aktibo izateko bidean, da euskararekiko motivazioa lantzea. Eta hau kontuan hartu behar dugu guraso guztien, familia guztien eskutan dagoela. Haurra motibatzea hizkuntza ikasketarekin eta euskararekin zehazki, ez da guraso euskaldunen kontua, ez guraso orok motibatzen aldu haurra. Zer da motibatzea? Motibatzea da haurrak senti dezala zu ondoan zaudela, laguntzen diozula bidean, txalotzen dituzula bere arrakastak, laguntzen diozula bere zailtasunetan, eta jabezarela ze behar duen bide hori egiteko, eta badakizula osatzen, eta badakizula nolabait behar duena ematen. Eta azkenik, haurrari euskaraz egiteko aukerak ematea. Hau da, transmisioa, familia euskaldunen kasuan, motivazioa, familia guztiek egiten aldutena, eta euskaraz egiteko aukerak ematea. Hau ere, familia guztiek egin dezakete. Eta jakitea, familiak, ikastolak, hor osagarritasun harremana dago, eta familiak ere bermatu behar duela ikastolatik atera eta eskolaz kanpoko eremu horretan haurrak segituko duela izaten harremana euskararekin. Behar du euskaraz ongi mintzatzera, eroso mintzatzera iristeko, behar du harreman ohiko eta askotariko hori, errandudan bezala. Eta ondoko saioetan, familia euskaldunei eta euskaraz ez dakiten familiei mezu zehatzagoa emanen diet. Inoiz pentsatu alduzue
hizkuntza hegemonikoetako hiztunek inoiz ez diotela beren buruari galdetzen zein hizkuntzetan eginen dioten aurrari. Hori komunitatearen zentzu komunak edo zen onak erraten du, eta erabilera sozialak, mass mediak edo edabideek eta inguru sozial guztiak sendotzen du hizkuntza hegemonikoaren transmisioa eta aurrak hizkuntza hegemonikoan haztea eta sozializatzea. Baina zer gertatzen da euskara bezala hegemonikoa ez den eta gizartearen zati bakar batek soilik dakien hizkuntza baten kasuan. Hizkuntza gutxituetako hiztunek aldiz elebidunak baitira, ze hizkuntza eginen duten erabakitzea badute. Eta hori eginen dute beren balio linguistikoen edo bere errastasunaren arabera. Horregatik, aipatu izan dugu, bizi garen testu inguru erdaldunduetan, aurrak euskaldun hazteak gurasoen erabaki kontzientea dela. Hain zuzen ere, gurasoak, euskaldunak, elebidunak izaten dira, eta orduan euskararen aldeko autu baten ondorioa da euskarari bere tokia ematea etxean eta euskara ematea seme alabei. Familia euskaldunek egin dezaketena da etxean euskarari bere tokia bermatzea. Euskara izan dadien etxeko hizkuntza nagusia edo etxean erabiltzen den hizkuntza. Aurrak txikitatik, etxetik beretik, familian gertatzen diren harreman hoietatik euskara hartu izanen duela bermatzeko. Ze gertatzen da guraso bakarra euskalduna den familia hoietan, bitariko familiak deitu izan ditudan hoietan. Guraso euskalduna denak aktiboa beharko duela izan euskararen arloan bermatzeko euskarak, hau da, gizartean nagusi ez den hizkuntza, aurrak ongi hartuko duela. Etxean euskarak duen presentziak aski izateko aurrari bi hizkuntzak ikasteko etxetik. Eta aipatu dudan bezala, konsistentzia, hau da, intensidadean aski eta koherentzia, hau da, kongruente izatea, beti euskaraz egitea, izanen dira bi baldintzak guraso euskaldunak bermatu behar dituenak euskara transmitituko dela bermatzeko. Baina badira bertze alderdi batzutan zailtzen dutenak euskara beti aurrarekin erabiltzea. Hau da, nik nahi dut euskaraz egin aurrarekin, niretako garrantzitsua da, importantea da aurrak ni euskaraz identifikan azala eta nirekin duen harremana euskaraz sor dezala, baina ze gertatzen da inguruan erdalduna daudelakoz, ze gertatzen da familiakide batzuk erdaldunak baldin badira, nola mantenduko naiz ni beti euskaraz aurrarekin. Eta bizi izaten ditugu olako egoera komunikatiboak modu deserosoan. Eta ez dakigu ongi kudeatzen. Eta egiten dugu gauza bat, egiten dugu bertzea, hau da, segitzen dugu euskaraz edo gaztelaniara pasatzen gara, eta ez dugu ongi bizitzen. Iruditzen zaiku nolabait zerbait ez dugula ongi egin. Nik horretan, ez dute konponbidea eman nahi, baina bai, nire kasuan lagundu izan didan elementu bat partekatu nahi dut familia euskaldunekin eta bitariko familiekin. Bizigaren testu inguruan, gure familiak ez dira hizkuntza aldetik homogeneoak, denak ez dira euskaldunak.
gauza bera pasatuko zaie bertze familia batzuei, ez? Ahaide euskaldunak izanen dituzte, naiz eta gurasoek ez jakin, eta baliatu beharko dute aukera hori. Bueno, pues gure kasuan, batzutan aita txamatxik ez dakite, izeba osaben artean batzuek ez dakite, eta guk haiekin dugu harremana. Eta nola jokatu behar du nire aurrarekin haiek tartean baldin badaude? Nola ni sentitu gaizki eta segitu euskaraz egiten ere aurrarekin, hori delako niretako oso garrantzitsua, eta nola egin partaide komunikatiboki euskaraz ez dakiten hoiek. Nik uste dut garrantzitsua dela gure ingurukoak eta maite ditugunak gure asmo horren partaide egitea. Hau da, haiei erratea, ze garrantzitsua den guretako, aurrarekin dugun harreman hori euskaraz izatea. Eta zergatik egiten dugun? Egiten dugu aurrak gu identifika gaitzala euskararekin. Gurekin duen harremana euskaraz dela barnera dezan. Eta hori azaltzen baldin badugu, nik uste dut deserosotasun hori hausten aldela. Maite gaituztenek ulertuko dute zergatik egiten dugun hori, zergatik haiek aurrean egonta euskaraz egiten diogu aurrari, eta gero guk ere nolabait zubilanak egiten alditugu, eta euskaraz erran duguna berari erranen diogu zer erran dugun. Baina maiz gertatzen da, euskararekin oso konprometituta gauden familiak, segun zei testu ingurutan agian bakarri sentitzen garela, edo ez ulertuak. Eta nik uste dut hori zuzentzeko modu bat izan daitekela oso positiboa, gure inguruarekin partekatzea guretako oso garrantzitsua dena. Eta aipatu dut gure inguruarekin partekatzea, baina lehendabiziko gauza familia euskaldun batek egin beharko lukena baldin da beretako garrantzitsua ze hizkuntza sozializazio ematen dion bere aurrari, da gurasoen artean solastatzea. Hau da, elkarbizitza linguistikoa izatea familian erabaki dugun kontu bat. Errandugulakoz, gaur egun aurrak euskaraz haztea eta euskara transmititzea etxean, familian hartzen den erabaki kontzientea dela, ohartuki hartzen da. Ez da berez gertatzen, ez, berez gertatzen dena da hizkuntza hegemonikoak gailentzen direla. Edo non, kalean, pantailetan, beraz, gurasoak aktiboak izan behar direla esan baldin badugu, eta orain bereziki familia euskaldunei dagokienez, garrantzitsua da guk erabakitzea zer elkarbizitza linguistiko nahi dugun eratu etxean. Eta hori aurrera eramateko, eta ez sentitzeko deseroso ezein egoeratan, baizik eta guk hori lasai eta modu positiboan bizitzeko gure ingurua ere partaide egin. Gure familia, gure lagunak, hau guretako garrantzitsua da. Eta zenbait kasutan gainera oso aliatu onak izanen dira guretako. Bertze gai bat agian familia euskaldunoi bereziki axola diguna da, ze gertatzen da aurra erderaz hasten zaikularik. Eta maiz etxipena eta frustrazioa sentitzen dugu familiok, ez? Oso implikatuta, oso aktiboak izan garenok beti hizkuntza arloan, eta ikusten dugu aurra hazi, aurrak hartu urte batzuk, eta bere portaera linguistikoak garatu dituela. Maiz sentitzen dugu hizkuntza transmisioa dela bakarrik gurasook eta etxean ematen dena, eta ez, gurasook eta etxean ematen dena oso garrantzitsua da, baina gero aurraren hizkuntza inputa edo aurrak ze hartzen duen hizkuntza aldetik gizarteak osatzen du, ikastolak osatzen du, bere denboran eta bere neurrian, eta gero aurrak dituen harreman sozialak, ez? Beraz, batzutan, kanpoan hain indartsua den erdararen elementu hori etxera ekartzen dute, eta sartzen dute gurekin dituzten solasaldietan, eta hasten zara pentsatzen, baina
baina zertaz erantzuten dit erdaraz edo zertaz hasi da nirekin erdaraz. Bueno, pues haurrak ekarri du etxera maiz kanpoko komunikazioetan erabiltzen duen eta nagusitu den elementu bat. Kargu hartzea, herrierta egitea, ez da bidea izaten. Eta familia bakoitza, guraso bakoitzak, berak ezagutzen du inor baino beki bere haurra, asmatu beharko du zein modutan euskara ez sartu, haurra euskarara erakarri, ze modutan, ze modu gozoan ere haurrak erdaraz erran duena agian guk birformulatu. Erran nahi duzu ez dakiz zer, edo haurrak ezin duena erran lagundu, osatu, hori haur txikiei gertatzen zaie batipat. Hau da, nik uste dut ulerbera behar dugula izan alde batetik zertaz diren bezala batzutan haurren eta gaztetxoen hizkuntza portaerak, eta hoiekin hartu estrategiaren bat, ez? Lehenbizikoa da, mantendu euskaran, orain erran gure hizkuntzan, eta zu birformulatu, eta beti eredu ona eman. Eta hitz egin gure aurrekin, solasaldiak piztu, eman denbora, galdetu, interesa erakutsi, deskribatu, eskatu deskribatzeko, eskatu arrazoitzeko, eskatu narratzeko, eskatu kontatzeko, eta erabilera eta ohitura diskurtsibo horiek txikitatik bizi izan dituen haur batek garatzen ditu hizkuntzarekin habilitate batzuk, ez bakarrik lagunduko dizkiotenak euskaraz hobeki komunikatzen, eta gero eskolako egin beharrei hobeki erantzuten, baizik eta gaitasun diskurtsibo horiek eraman ahal izanen ditu, ikasten dituen bertze kode batzuetara, bertze hizkuntza batzuetara. Hau da, haur bat ohituta baldin badago narratzen, kontatzen, deskribatzen, ikasten duen bertze kode batean ere gaitasun diskurtsibo hori garatuko du errazago. Hau da, ikasten dituen kodeen arteko transferentziak eginen ditu. Eta horretarako denbora behar da, eta pazientzia behar da. Eta hizkuntza transmisioa zaintzia batzutan pazientzia eta denbora kontua da. Ez bakarrik hizkuntza kalitatearen kontua. Eraz, hau izan da pixkat familia euskaldunei aipatu nahi nizkien ideiak, eta esker mile eta animo interesgarri iruditu zaizuena praktikan paratzera.